Liburu honek azken ordura arte beste titulo bat zeukan, nire lankideek badakite, zeren azken orduan esan ez titulo aldatu ingo dugu. Titulo provisionala zeukan homeless sentimentala. Hau da, etxegabe sentimentala. Ez homeless bat sentimental sentitzen dana, baizik eta sentimentuei dagokionez etxegabe edo umezurtz sentitzen dan pertsona batzuen istorioak edo zirelakoan. Hori berez homeless sentimentala zan, idazten ari nintzen, garai hontan idazten saiatu nintzen eta amaitu ez nuen novela baten titulua. Baina, bueno, azkenean erabaki nuen novelaren izena zala, naiz eta novela ez amaitu. Eta azkenean ipuinetako baten titulua jarri nion. Arantzak barrurantz horrek biltzen duelako baita ere liburuaren muinan neurri batean. Esan nahi dut, ez dakik gogoratzen duzuen, Axularren pasarte famatu bat zan, sagarroia edo trikuak, arantzak, kontatzen du Axularrek historia bat trikuei eta arantzei buruz, eta gero, ari erreferentzia eginez, Sarrion Handiak idatzi zuen Martin Larralde izeneko poema, Ruper Ordorikak famatu zuen gero kantu batean, eta esaten du zati batean, arantzak barruran sartu lituzken sagarroia lez, ezta? Sufrimendua barrurantz daramana, gauzak tragatu egiten dituena, eta neurri batean horrek badu zerikusia historio hauetako giroarekin. Beti badago zerbaiten arantza, zerbaiten mina, ez normalean min izugarri ez dia egoera dramatikoak ezta, gehienetan. Eta gehiago da halako begirada nostalgiko bat, melankolikoa, bizitza badakigula eskuartetik, eta ez dakigula oso ondo zer egin gure bizitzarekin, ez dakigu oso ondo gure autuak ere zuzenak izan ditu bizitzan, baina daukagu, eta bizitza hauxe besterik ez daukagu, eta bizitza horrekin aurrera egin behar dugu. Eta, personaiak momentu batean arantzak kanporantz ateratzea ere erabakiko du bakarren batek.